gunean beste ezaugarri batzuekin garatzen da. Eta momentu hori behar dugu ulertu, behar dugu baliatu, eta guk sekatzen duguna da berriz piztea mugimendu hori, berriz mugimendu egitea. Araba Gipuzkoa eta Bizkaiko Euskararen legeak 40 urte bete ditu gaurko egunarekin, baina hori ez da gai berarekin loturik eta gaurko egunak dakarren efemeride bakarra. Izan ere Nafarroan Euskararen legeak 36 urte bete ditu gaur, eta horrenkarietara Euskalgintzaren Kontseiluak prentsaurrekoa eskaini du, salatzeko egungo legeak herritarrak bizi diren herriaren arabera diskriminatzen dituela. Eta ez hori bakarrik legea bertan bera uzteko, eta eskubide berdintasunean oinarritutako lege berri bat onartzen eskatu dute. Euskaldunak zokoratzeaz gain, herritarren arteko parekidetasuna apurtzen duen legea da oraingo euskararen legea. Beste eskubideetan ez bezala, hizkuntz eskubideetan herritarrei bizi diren herriaren arabera aitortzen zaizkie eskubideak. Sinestezina dela esango genuke, ezpada 36 urtez bidegabekeria hori indarrean dagoela esan beharko ezpagenu. Kezkatzen gaitu, zinez kezkatu ere, azken boladan hartzen ari diren zenbait erabakik. Tartean, Nafarroan berezkoak ez diren hizkuntzei, berezkoa den euskarari baino balio handiagoa emateak. Euskaldunok are zokoratuago bizi dira haien lurraldean. Ez da justiziazkoa, inondik inora. Horregatik, inoiz baino beharrezkoagoa da hizkuntza justizia, hizkuntza kohesioa eta hizkuntza berdintasuna erdigunera ekartzera. Eta hiru justizia mota horiek errealitate bihurtzeko aukera dakarra dago. Ofizialtasuna. Eta Foru Erkidegotik Euskal Autonomia Erkidegora salto, egin dugu aipamena Osakidetzaren baitan piztutako krisiaren harira protesta bilkurak eten dituzte bihar bitartean udanear beho. Badirudi Osakidetzaren baitako krisia baretzen doala, izan ere Osakidetzako Rosa Perez zuzendaria harremanetan izan da Osakidetzako neurologia buruarekin Adolfo López de Munainekin. Hori hala, elkarretaratze bilkura gelditzea adostu dute bihar arte behintzat, eta horrela erakutsi nahi dute hitz egiteko eta egoera konpontzeko borondatea erakutsi nahi dute. Beraz, badirudi datorren astean edo eta aste honen amaieran Osakidetzako zuzendaria Donostialdera gerturatuko dela hitz egiteko eta gertaera honi amaiera emateko. Bada Donostialdeko ezin izandako kargu gabetzen eta dimisioen ondotik Osasun sailburuak astelenan emango ditu azalpenak Eusko Legebiltzarrean. Euskal Herria Bilduk, Elkarrekin Podemosek eta PP Ciudadanosek Gotzone Sagarduiren agerraldia eskatu zuten Eusko Legebiltzarrean, baina azkenean berak eskatuta agertuko da Osasun batzordera. Gainera Euskal Herria Bilduk eta PP Ciudadanos talde parlamentarioek Osasun sailburuaren kargu gabetzea eskatu zuten. Aipatua aipamen batzuk eman direnez Donostialdea eziaren inguruan esatea nik neuk agerraldia eskatua daukadala horri buruz hitz egiteko eta orain artean egin izan duan bezala legegin biltzarronek deitzen nauenean etorriko naizela emateko behar diren azalpen guztiak orain artean egin dan bezala. Talderen batek esan du eda bideekin hitz egin beharra nuela, talde horrek Epek konkretuan beti esaten du lehenago han hitz egiten dudala, lehenago hemen hitz egin behar dudala, baina han hitz egin zin hemen hitz egin berdin antzeko emaitzaz zenik esaten dudana gutxi entzuten du talde horrek. Bestalde esan dugu ere hezkuntza legea langileekin batera adosteko eskatu dute sindikatuek. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza sare publikoko grebak 160ko jarrepena izan du sindikatuen esanetan eta 132,7koa Jaurlaritzaren arabera. Ela, LAP eta Estela sindikatuek deitutako bigarren lanuztea izan da.
Hala, azaren 30ean bezala, Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza lege aurre proiektuaren aurka, kalera atera ziren milaka lagun abenduaren 14an. Oso balorazio ona egiten dugu. 160ak bat egin du grebarekin, eta bereziki jarraipena oso zabala izan da, aurreskolak partzuergoan, aurreskuntzan eta lehen hezkuntzan. Legebiltzarrari izango diogu argi eta garbi, aurkeztu zaigun lege aurre proiektu honi esesko borobila ematen diogula. Grebaren jarraipena oso zabala izan dela diote. Goizean mobilizazio egin zuten Gasteizen, arratzaldean berriz hiru hiriburuetan. Horietan Eusko Jaurlaritzari eta alderdiei eskatu zieten testuak langileen eskaerak jasotzea hezkuntza sistema publiko propio eta euskalduna lortzeko. Eta nahiko argi geratu da, ba hezkuntzako langileek hezkuntza sailak aurkeztu duen aurreproiektu honekiko adierazi duela bere desadostasuna, ezta? Aurreproiektuak hezkuntza sistema duala betikotzen duela salatzeaz gain, hezkuntza publiko propio eta euskalduna aldarrikatu zuten. Bestalde, Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak kezka agertu zuen greba egunaren bezperan eta sindikatu deitzailei EH Bildu eta Elkarrekin Podemos IU presionatzen saiatzea egotzi zien. Bien bitartean, sindikatuek Gasteizko gobernuari eskatu zioten mai gainean jarri duen proiektuaren norabidea aldatzea. Gure hotsa aintzat hartu dezaten eta nolabait moldatu dezaten eta aldatu dezaten orain arte argitaratutakoak hartu duen norantza. Argi uzten dutela norantza bakarrean doa zela eta hau hezkuntza publiko pribatua betikotzea da eta bestetik ez dutela inungo neurri zehatzi jartzen hezkuntza publikoa indartzeko. Eta lan gatazketara salto Bizkaiko Adineko egoitza pribatuetako grebalariak hiru eguneko itxialdia egiten ari dira Bilboko Atxuri auzoko Gizakundearen elizan labek antolatuta. Bizkaiko Adineko egoitzetako langileak sektore publikokoekin parekatzea eta ratio duinak ezartzea eskatzen dute Aiara Durreta. Bizkaiko Adineko egoitza pribatuetako langileek hiru eguneko itxialdia abiatu dute. Eta horrez gain, abenduaren 14tik 16ra bitartean grebara deitu ditu labek. Horrela, urrian hasitako 7 greba egunen zikloari amaiera emango diote. Hala, berriro ere lan baldintzak duintzeko eta kalitatezko zerbitzua eskaini ahal izateko kalera atera dira eta adinekoen egoitzen egoera larriaz ohartarazi dute gainera. Dira, ez dira tornilluak, dira pertsonak, pertsonak dira eta batzuetan 20-30 residente egoteko berearekin egoten gara bi pertsona. Eta ezin duzu atendidu hori, ezin duzu, zelan egiten duzu. Ni nahi dut Murillo esate ona etortzea eta que nos atienda, nosotros 35, a ver cómo nos atiende. Langileak sektore publikoekin parekatzea eta ratio duinak eskatu dituzte. Azken batean lan baldintza duinak aldarrikatu dituzte behargin eta egoiliarrentzat. Eta gure, claro, riesgo psikosozialak eta hori oso larriak dira. Gaude, estresauta, ya no podemos más, nivel de bajas, bueno, habría que ver en cada residencia, baina oso handia da, azkenian egoera oso larria da, benetan. Bestela esan da, zaintzaranak erdigunean jarri beharra nabarmendu dute. Ora honek erakusten duena da, zaintzaren inguruko gogoeta sakon bat egin behar dela. Guztiok gure bizitzaren zatiren batean zainduak izateko beharra izango dugu eta gaur-gaurkoz ba, zaintza duina jasotzeko eskubidea ez dago bermatua. Zaintza lan horiek ezinbestekoak dira bizitza sostengatzeko. Industria arloko gatazketan bestalde Bizkaiko metalgintzan akordiorik gabe jarraitzen dute. Hori bai, negoziazio maila irekita dago eta pixkanaka jarrerak urdintzen doaz. Hala ere, atzoko bilerak ez duen fruiturik eman abenduaren 21an izango da aldeen arteko urrengo bilkura. Bizkaiko metalgintzako lan gatazkan akordiorik gabe jarraitzen dute. Pixkanaka jarrerak urbiltzen doaz eta negoziazio maila irekita dago. Hala ere, asteazkeneko bilerara patronalak proposamen berririk eraman ez izana salatu dute sindikatuek. Beste behin ere, patronalak ez du mugimendurik egin eta 46.000 langile hitzarmen duini gabe uzteko apustua egin. Dagoeneko 11 greba egun egin dituzte eta astebeteko lanuzteen ostean, izandako lehenengo hartu emanak ez du fruturik eman. Langatazka askatu barik jarraitzen du oraindik. Azken grebaldien atarian, patronalak eginiko eskaintza aldatu ez duela ohartarazi dute sindikatuek gainera. Ez du ekarri proposamen berri bat, ez du ekarri ezta mugimendu bat, eta gainera bere jarrera nahiko txarra
izan da, ematen du patronalak bultzatu nahi duela berriro sektorea greba berriak egitera. Bien bitartean, FEBEMen hitzetan, enpresak eskaini dezaketenaren mugan daude. Hau da, ezin dutela gehiago egin, eta langileen ordezkariak ez daudela prest jarrerak gerturatuko lituzken mugimenduak egiteko. Edonolaren negoziazio mailak aurrera jarraituko du. Elak baina, adierazi duenez, proposamena oso urrun dago. Eta horregatik, grebei beste martxa bat eman behar zaila deritzo, bestela esan da. Greba mugabea defendatu du egoera aldatu ezean. Patronalaren jarrera ikusita, ba, grebei beste martxa bat eban beharko zaiola. Eta bueno, elaren apostua, ba, greba mugagabea litzateke. Lan hitzarmenen negoziazioaren soka tinkotzen doa, hori bai beste aukera bat izango dute hilaren 21ean. Bi aldeek halaber konpromisoa hartu dute eskaintza berriak aurkezteko. Ikusiko dugu patronalak arduraz jokatzen duen edo blokeoaren bidetik jarraitzea nahiago duen. Aurrera penik ez badago, gatazka areagotu egin. Arabatik datozen berri iso aldiz, Mercedes enpresak egoiztena gelditu dun gaurtik abenduaren 15etik 22ra arte. Sindikatuek azaldu dutenez, furgoneta kopuru handia dute pilatuta, eta horiek itsaso bidez garraiatzeko zailtasunak dituzte. Nerea Garcia. Mercedes protagonista izan da aste honetan. Enpresa multinazionalak iragarri zuen Gasteizko plantak 2025ean furgoneta elektriko berria ekoitziko zuela. Era berean, enpresako batzordea eta zuzendari berria Bernd Krautmayer bildu dira. Hala ere, ez dira guztiak berri onak izan. Gasteizko plantak 6 egunez geldituko du ekoizpena, hilaren 22ra arte gehiegizko izakinak dituelako. Mercedes automobilgintzako multinazionalak Gasteizen duen lantegiaren ekoizpena 6 egunez etengo du. Zuzendaritzak dioenez, mundu zabaleko merkatuetan izakinak pilatu zaizkiolako. Gauza korrelaiaren 15ean, 16ean, 19ean, 20ean, 21ean eta 22ean ez dute lan egingo muntaia gordin, pintura eta muntaia alorreko langileek. Halaber, abenduaren 17ean lan eguna izatea aurreikusita zuten eta ere bertan behera utzi dute. Sindikatuetako iturriek jakinarazi dutenez, furgoneta kopuru handia dute pilatuta eta itsaso bidez garraiatzeko zailtasunak daude. Bueno, beti bezala, enpresak azken unean esaten digu noiz lan egin behar dugun eta noiz ez. Kasu honetan, abenduan ekoizpena genukan azken 6 egunetan kendu digu. Arrazoia, ba, furgoneta kopurua ekoizpena jaitsiko dela, 5.000 furgonetatan. Eta ia ez direlako sartzen ez landetan eta itsasoetan ezin dituzelako sartu. Eta hauen langileengan, ba, txarrena da, pues, konsiderazio familiarra, ezin dela uki. Azken honetan aldatzen digulako beti, noiz egin behar dugun lan eta noiz ez. Eta oso deigarriena da, hau esan baino lehen, 5 egun lehenago, esan zigula larun batetan lan egin behar genuela. Orduan, halako aldaketak, ba, langileengan beti eragina dauka, pues, dagoelako beti zai, haber enpresa esaten duen, eta batzutan prentsan ateratzen denagatik enteratzen garelako. EAEN dagoen enpresa handiena da Mercedes, 5.000 langile ditu hain zuzen ere. Joan den astean 2 egunez, hilaren 2an eta 3an, eten behar izan zuten ekoizpena Gasteizko lantegian. Baina kasu horretan Bizkaiko metalgintzaren grebaren ondorioz. Bada industria zain zuzen, Espainiako estatuko industria itunaren alde, Comisiones Obreras sindikatuak 50.000 sinadura aurkeztu dizkio Madrilgo gobernuari gaur goizean. Bitartean gainera protestak egin dituzte Espainiako gobernuko hainbat delegaritzetan eta Euskal Herrian Gasteizen eta Iruñan elkartu dira, izan ere sindikatuak esigitzen dio Sánchezen gobernuari indarrean jartzea industria ministerioak hitzemandako industriaren aldeko ituna. Unai Orbegozo, Comisiones Obreras sindikatuko industria arloko prentsa arduraduna. Ezinbestekoa da, industria indartsua beharrezkoa delako ekonomian, baina ez edonodalakoa, baizik eta beharrezkoa da industria di, langileriaren eskubidea defendatzea, eta zentzu horretan ekiditu nahi dugu, hein arte
ministeritzak emandako jarrera edo izan dela alde batetik egitea industriari dagokion politika guztia. Eta exigitzen dioguna industria ministeritzari eta Espainiako gobernuari da hori konpromisoak hartzea zentzu horretan. Ez zilitekana da krisiak berriz ere langileak ordaintzea eta horretarako industria itun bat beharrezkoa da aurrera jarraitzeko. Eta lan arloko gaiekin bukatzeko, COE patronalak harremanak hautsi ditu Espainiako lan ministerioarekin, traizioa egotzitan. Lan ikuskaritzari enplegua erregulatzeko espedienteak garatzeko almena ematea adostu zuen herenegun Madrilen Euskal Herria Bilduk, PSOE eta Unidas Podemosekin, eta COEk harremanak hautsi ditu hitzarmen horietan gero. Espainiako enpresaburuen elkarteen konfederazioak harremanak hautsi ditu Madrilgo lan ministerioarekin. Izan ere, Sánchezen gobernuak asteartean EH Bildurekin adostu zuen lan ikuskaritzari enplegua erregulatzeko espedienteak garatzeko ahalmena ematea. Horrela, legea onartzen bada lan ikuskaritzak derrigorrez ebatzi beharko du egoera egokia den edo ez enplegua erregulatzeko espedienteak baimentzeko. Neurri hori baina iruzurtzat jo dute COE eta SEPIME patronalek. Patronalek salatu dutenez, lan erreformari traizio egiten diote gobernuko alderdiek neurri horrekin. Horregatik COEk harremanak hautsi ditu lan ministerioarekin. Pues, por tanto, no tiene ningún sentido sentarse para negociar si luego de forma discrecional, de forma autónoma, unidireccional, se cambian la postura. Bien bitartean, Yolanda Díazek patronalei gogorazi die duela urtebete Espainiako ministroen kontseiluak erabaki zuela enplegu erregulazioko espedienteen gaineko kontrola lan ministerioari itzultzea. No es verdad, nunca se trató este asunto en la reforma laboral. Estoy segura que van a seguir dialogando y trabajando por su país. Bestalde, EH Bilduren esanetan neurri horrek indartzen du lan ikuskaritzak lanaren legean duen rola. Bestela esanda, koalizioak nabarmendu duenez, langileak babesteko neurri bat da. Que los trabajadores y trabajadoras no van a tener que volcar su suerte y su destino a los caprichos de un juez que puede tener una u otra tentación, sino que va a haber un informe de inspección de trabajo que determine que ese expediente de regulación de empleo, que ese despido colectivo tiene sentido. CGT sindikatuak aldiz dio, oraindik ez dela lortuko kaleratze kolektiboa gelditzeko 2011an zegoen ahalmena berreskuratzea. Kultura arlora salto iragarpen berriak egin ditu ekainaren 15tik 17ra izango den azken arrok jaialdiak nire agardia lankideak esango digu jarraian zein diren. Azken arrok jaialdiak bere kartela osatu du talde berriekin. Horien artean aipatzekoa da The Pretenders eta Incubus talde ospetsuen presentzia. Horrekin batera Euskal Herriko taldeak ere izango dira. Eta bigarren konfirmazio honekin eguneko sarrerak salgai jarri dituzte eta bonuaren prezioa indarrean egongo da hilaren 27 arte. Urrian azken arrok jaialdiaren lehen taldeak baiestatu zituen Lasturrek. Horien artean Iggy Pop, Razin, Eldrogaz eta beste hainbat zeuden. Aste honetan berriz bigarren konfirmazioa argitaratu dute. Eta horrekin batera eguneko sarrerak eta abonamenduak salgai jarri dituzte. Bigarren konfirmazio honetan The Pretenders talde ezaguna eta Incubus Rock taldea batu dira 21. edizioko kartelburuen zerrendara. Izan ere, biak ekainaren 16an, ostiralean, agertokira igoko dira. Nazioarteko taldeei dagokienez, hainbat talde iragarri dituzte. Alter Brights, The Undertones eta Ana Popovic gitarrista besteak beste, izango dira 2023ko azken arrok festivalean. Azkenik Euskal Herriko taldeak ere iragarri dituzte edizionetarako. Alde batetik Lider Hernando abeslari eta gitarrista izango da, eta beste aldetik Espalak taldea baita ere. Bonuaren prezioa abenduaren 27 arte egongo da indarrean. Ordea esan dugu leherro buruetan atzera kontaketan sartua da jada Tortxurrok elkartasun jaialdia. Herriko elkartasun jaialdirik handienak beste edizio bat ospatuko du Atarrabian. Atortxurrok duela 23 urte bi helburu eta konpromiso batekin jaio zen ekimena da. Helburuak euskal preso politiko eta haien senideak pairatzen zuten dispertsioa salatzea eta honek suposatzen zituen gastu ekonomikoei aurre egitea.
Konpromiso aldiz, errepresaliatu politikoen gaia behin betiko konponduta egon arte lanean jarraitzea. Hau da, denak etxean eta aske egon arte. Oraindik badalanik baino asko dira 23 urte eta 26 edizio luze horietan emandako pausoak. Eta aurtengoan ba gertu lelokan, ez gertu horrekin azaldu nahi izan dugu gure helburua eta tortxurroken helburua gertu dagoela. Gertu ditugula euskal preso politiko gehienak eta gertu gaudela, hau da pres gaudela ba bide horri, ez, dispertsoaren bide horri amaiera jartzeko. Aurten alegin berezia egin nahi izan dute eta horren isla da aurkeztu berri duten kartela. Guztira 17 musika talde eta aularatuko dira, zeinetatik 9 lehen aldiz parte hartuko dute Atortxurroken. La Furia, Bulego, Angelus Apatrida, Merina Gris, Segismundo Toxikomano, Odorkiak Ordainetan, Brigadeloko Odei Barroso eta Raimundo Alkanastero. Horiekin batera agurdoinuak ekarriko dituzten edo itzuleran izanen diren taldeak badaude. Nabarmentzeko ba, ez, eskakeitanen azkenengo kontzertuetako bat izango dela, eta bestetik ba, hemen Iruñeko, Nafarroko, El Trono de Judasen itzulera bira txiki horretako geldialdi bat ere aterrean izango dugula. Eta kartela borobiltzeko Mafalda, Nogenesea, Afu, Tremenda Jauria eta DJ Plan B azken hau izango da udako ediziotik errepikatu den bakarra. Eta arrakasta ikusita ezin utxik egin. Musika eta aldarrikapena uztartzen duen jaialdi berezia dugu Atortxurrok. Euskal preso politikoen dispertsioan aurrepauso asko lortu badira ere oraindik 168 euskal preso politiko daude. Zeinetatik 44 Espainiar eta Frantziar estatuetako espetxeetan daude. Eta honekin osteguneko berriak aipatuta iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Ane Zelaia Ela sindikatuko talde eragileko kidari lehen xago eginiko elkarrizketa berresuetuta agurtuko zaituztegu osasungintza izpiden. Beraz, horrela besterik ez guraldetik hauek izan dira eguerdiak guran garrutzi dituenak guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eusatarian ondizan eta bihar arte. Eguneko elkarrizketarai atea irekiko diogu eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu Ane Zelaia, Ela sindikatuko talderagileko kidea, kaixo, egun dion. Bueno, Osakidetzako krisaz galdetuko dizugu lehenik eta behin, Donostiako esian egindako kargua gabetuen ondotik estanda egin duelako gaiak eta krisiak zer esan handia eman duelako, oraingo honetan zuzendaritza karguek hartu dute hitza, langilek aspaldi daramatena zalatzen, ez dakit zen olako irakurketa egiten duzuen gertakarien inguruan. Bai. Bueno, gure irakurketa hemen da, arazoak ematen dagoela orain egin dagoela estanda, baina aspaldi datorren zerbait dala. Zer aldatu da, bueno, ba, lehen sindikatuek salatzen genuen zerbait, orain edozein kafetegitan elkarrizketa gai dela. Zergatik, bueno, ba, ja heldu delako puntu bat ezin dana eskuteatu. Eta horregaitik deigarria da, duela egun batzuk, lehendakariak esaten duenean, Osakidetza dela herri honen harribitxia, ba, jakin nahi genuke zertaz ari den. Ze, hombre, harribitxi bat horrela tratatzea, eta adibide batzuk emateagatik, baina datorren urteko aurrekontuetan, Osakidetzari 420 milioi euro gutxiago uste dute emango zaizkiola. Osakidetzan 29.000 langile behin-behineko daude,
Osakidetzako langileek 120ko erosalmena galdu dute. Hau da, osakidetzako egoera kritikoa da eta kritikoa da aspaldi. Donostian gertatzen ari dena, ba beste sintoma bat baino ez da. Azken egunotan entzun dugu baita ere Jaurlaritzaren partetik, ezta? Hain zuzen ere aurrekontuak aipatu dituzula, osakidetzara bideratzen den aurrekontu guzti hori ba nabarmentzen edo azpimarratzen, ez? Bai, ba esandakoa. Datuak dira eta 220 milioi euro gutxiago aurreikusi dira osakidetzarako. Beraz, aurten arazoak daude, aurreikusi dezakegu arazo horiek ezingo direla konpondu datorren urtean aurrekontu horrekin. Beste gai bat ere, hezkuntza publikoan bigarren greba eguna antolatu zenuten atzo, Steilas eta Lab sindikatuekin batera, oso kritikatuak izan diren manifestazioak eta greba egunak izan dira Jaurlaritzaren partetik, zer lortu nahi duzue mobilizazio hauekin? Bueno, azteko egia da kritikatuak izan direla, esan da batez ere greba preventiboa edo dela. Bueno, hor azteko esan nahi dugu aurre proiektua badugula, beraz preventiboa denik ezin da esan, badakigu aurre proiektu hori zentzutan doan, eta hor sindikatu, parte hartu dugun sindikatu guztiok, ados gaude hezkuntza euskalduna publikoa eta propioa behar dugula, eta mahai gainean dagoen aurre proiektu hori ez doala bide horretan. Eman dituzuen datuen arabera, atzokoan ere 160 inguruko jarraipena izan zuen grebak, nola baloratzen duzue? Bai, oso positiboki, mobilizazioetako irudiak ere atzokoak unkigarriak izan ziren, orduan, bai jarraipenarekin eta bai mobilizazioekin oso pozik. Kritikatzen duzuen gauzetariko bat da, sistema duala betikotzeko arriskoa badagoela, zen punturainoko arriskoa dago hori gertatzeko? Ba, nabarmena. Testuak saiesten ez duen bitartean, arriskoa mahai gainean dago, eta egunerokoan bizi ditugun adierazpenak eta joerak ikusita, ba benetan kezkatuta gaude arrisku horrekin. Gaurko eguneko albiste ere bada, Iñigo Urkullu lehendakariak 10 urte bete dituela agintean, ze irakurketa egiten duzu, azken hamarkadari buruz. Bueno, ba ikusita gaurko elkarrizketa nola joango den eta ze kritika egiten ditugun egunerokoan, zaila da balorazio positibo bat egitea esparruren batean, egia esan. Zaila da. Atzokoan ere kaleratu ziren, behin betiko azaroaren KPI-aren datu horiek, eta naiz eta pixka bat jaitzi den, elikagaien prezioak oso altu jarraitzen dute, eneko 15eko egoera izan dute azken urtean, eta soldatak ordea bere horretan jarraitzen dute. Ez dakit zenbaterainoko erosahalmena galdu duten herritarrek azken urtean? Bueno, hemen azteko nik uste garrantzitsua da argitzea Euskal gizartea pobretze prozesu nabari batean dagoela, baina ez dela pasadan urteko eta aurtengo kontu bat. Egia da, 2021 eta 2022ko KPI-ak ez duela batere lagundu, baina badaia hamarkada bat edo gehiago pobretze prozesu batean gaudela, eta KPI-ari egostea prozesu hori ez da zilegi eta gainera ez da egia. Horre argitaratu genuen txosten bat, Gipuzkoako aldundiak publikatutako datu batzuetan, oinarrituta zegoena, soldaten inguruko datuetan, eta txosten horretan argi geratzen zen datu horien irakurketatik. Bataz besteko soldatan, 2008-tik, 2008-ra, KPI-a kontuan izan gabe, 2008-ra bataz besteko soldatak 1.000 euro galdu ditu urtean. Hori pasada bat da Euskal gizartearen zat. Orduan, orain gainera, aurtengo eta pasadan urteko KPI-a kontuan izan da, pobretzea are nabariagoa da. Horren arira eskatzen duzu ez, exigitzen duzu soldaten igoera KPI-aren araberakoa izatea, premiazkoa dela iritzi duzu, ideia hori ordea ez da patronalaren gustokoa eta negoziazio kolektibo asko eta asko esatzera ez aurrera daude, ez da? Bai, negoziaketa kolektiboa blokeatu da zegoen puntu askoan, esparro askotan jada, orain KPI honekin are gehiago, baina patronalak borondatez gutxitan ematen du ezer. Adibide bat besterik ez da, Bizkaiko metalgintzako sektoreko negoziazioak luze dirau esaterako, atzoko bilerak zer eman zuen? Ba, ezer ez, esan genuen bilera eta gero, atzoko bileran patronalak etzuen eskaintza berririk ekarri, eta egoera berdina da. Gaur esan du, irten da gaur Arantxa Tapia medietan, esaten garrantzitsua dela hemen akordio batera heltzea, eta suposatzen duela, bi alderdiak borondate honez jokatuko dutela, eta hemen borondate hona KPI-a mahai gainean ez dagoen bitartean, ez dago zer eginek. Greba egun gehiago horrek ikusten dira? Greba egun gehiago behar direla defendatzen dugu. Guk
guk uste dugu behin ja greba egunen ziklo hau pasata, 2022an uste dut 11 egun dara matzagula, eta azkenengotan da 5 egunekoa izan da, guk uste dugu greba muga baterako unea badela. Batez ere kontuan izan da atzoko bileraren emaitza. Beste greba deialdia deitu duzu esaterako Bizkaiko zahar egoitzetan ere, ia astebetekoa, aspalditik datozen aldarrikapenak, sektore oso feminizatua, zenolako lotura du honek, bakura piloa esaskatzearekin. Feminizatu izateak? Dena, dena. Alde batetik badago edozein sektoretan dauden arazoak, KPI-arekin eta bar, baina beste alde batetik badago bai patronalak eta bai gobernuak, ze zailtasun dituzten benetan emakume hauen lana intzatestean eta lanari balioa ematean. Eta bizi izan dugu prozesua aurreko negoziaketetan eta errepikatzen dabil. Zergatik uste duzu ez dela aurrera pausorik ematen? Alde batetik... aldarrikapenak, KPI altu dagoen inean, aldarrikapenak gero eta zailagoak direlako, eta beste alde batetik, aurretik esandakoagatik. Emakume, sektore feminizatuen lanari, ez zaiolako behar edo duen balioa ematen. Eta orain arte, edo tradizionalki, emakumeek etxean eta debalde egiten zituzten lanak ziren, eta orain ez patronalak, ez gobernuak, ez du lertzen zergaitik emakume hauek soldata duinak nahi dituzten, lehen gratis egiten batzi, edo debalde egiten bazituzten. Krisia langileek ordaintzen ari dira berriro? Beti, bai. Bai, argi eta garbi. Hor daude datuak, eta berriz noa pixkat, Gipuzkoako aldundiko datu haietara. Datu haiek esaten zuten, KPI-aren igoeraren aurretik, datuak esaten zuten, euskal soldatak Europako bataz bestekoarekiko maila galtzen ari zirela, hau da, postuetan berantza gindua zela, eta azterketa egin genuen, hau zergatik da, produktibitatea agian jeitsi delako, igual jada eskara punteroak produktibitatean, eta datuak hor daude, eta produktibitatean bagaude bataz bestekotik oso, bataz bestekoaren oso gainetik, eguneko amalau gainetik, urban, nordabil tartaren zati horrekin geratzen langilegoa, ez? Nolako arrakala dago, edo zenbateraino, bai, zenbaterainoko handitu da, gehien eta gutxien irabazten duen arteko arrakala hori? Aurtengo datuekin zaila da esaten, baina arrakalei, ez dakite genero arrakala zabiltzen, edo soldata altunen eta bajuenen artekoa. Bai, horretu den, bai. Soldata igoerak portzentualki egiten diren inean, arrakala horiek handitzen doaz nahita ez. Azkenean, soldata handienak gehiago handitzen dira, eta baxuenak gehiago txikitu. Zer gertatzen da gainera, soldata baxuenak orokorrean edo askotan lanaldi partzeletatik datozela, eta horiek areagotzen doazen inean, eta lan merkatu prekarizatzen doan inean, masa hori handitzen doa, orduan arrakala gero eta handia bada. Egun bizin dugun testu inguruan, prekarietatetik bizitzeko, zein motatako edo zein nolako soldata izango litzateke egokia, Euskal Autonomia Erkidegoan? Bai, langa hori 1400 euroan ezarri dugu. Zergatik, horre Europako datuak erabilita eta hemengo bizi maila kontuan izan da, 1400 eurotik beherako soldatekin, nek ikusi dugulako, edo erabaki dugulako, nekez bizi daitekeela modu duinen batean. Eusko Jaurlaritzatik zerbait egin dezakete erosa ahalmen hori ere bermatzeko? Bai, horre, egia da erosa ahalmenaren parte bat, edo soldatetik eratorritakoa, hitzarmen kolektiboetatik datorrela, baina badago prekarietatean biziten gizartaren oso parte garrantzitsu bat Eusko Jaurlaritzak edo gobernuak babestu dezakeena. Eta hemen hitz egin nahiko nuke adibidez RGI-ari buruz edo diru sarrerak bermatzeko errentari buruz. Eta hor mahai gainean dagoen legearen testu horri buruz. Gai hau Eusko Jaurlaritzaren menpe dagoen gai bat da zeharo, errentaren berme horri esker bizi dira edo bizi beharko luke gizartaren parte oso garrantzitsu batek, eta horregin nahi dena da, 2008ko legea ordeztu nahi da. 2008ko legeak egiten zuena zen RGI-a erreferentziatu gutxieneko soldatara, eta beraz, gutxieneko soldata igotzen zioan einean, igo behartzen ere RGI hori. Zegertatu zen, 2012an, salbu espenez prinsipioz eta behin gertatu behartzuen zerbait zen, erabaki zen murrizketa bat egitea, eta urte horretan etzela RGI hori igongo
gutxieneko soldataren arabera, baizik aurrekontuen arabera. Ze gertatu da, gero urtero errepikatzen joan dela hori, eta salbuespena urtero egiten ibili dira. Eta orain lege honek egin nahi duena da hori betikotu eta hori kontsolidatu. Eta horregaitik harritzen gaitu asko lege horrek izan dituen babesak edo izan dituen abstentzioak ere. Uh-huh. Eta parte hori, bueno, ba, gizartearen oso parte garrantzitsu bat barneratzen duen, edo babesten duen zerbait da, eta guk garrantzia handia ematen dugu. Uh-huh. Diru sarrerak bermatzeko errenta aipatu duzu, diru laguntzak, RGI-a, soldatapekoak, baina pentsiodunak ere ari dira erosalmena galtzen. Hain zuzen, azken bi aste hauetan, urte amaitu baino lehen, osatu beharko luke Madrilgo gobernuak erreformaren bigarren zatia, zenolako doinuak datoz Madrildit? Bueno, gai honetan saia da doinu zehatzak entzutea, baina bueno, guk hilabeteak daramatzagu, bueno, hilabeteak, ia urteak, daramatzagu esaten Europar funtsaiek prezio bat zutela, eta prezio hori idatziz dagoela, akordio bat zela Espainiar Estatuaren eta Europaren artean, eta akordio horretan funtsen truke Espainia komprometitzen zela erreforma batzuk egikaritzera, eta erreforma horietako bat pentsioen erreforma zen. Ordan pasadan urtean egia da egintzela, bueno, erreforma bat, baina erreformaren parte garrantzitsuena pendiente dago. Soinua zein da, bueno, ba, zehazki iztakigu nondik etorriko diren, badakigu idatziz dagoen epea aurtengo abenduaren 31 dela, beraz erortzea ardagoela, eta badakigu ere planteatzen ari dena dela pentsioak kalkulatzeko kontuan izaten den epealdia, ba, azken 25 urteak urteetatik, ba, 30 izatera pasatzea, edo pixkat handitzea. Ikusiko dugu ze horkila horren barruan aukera asko daude. Kalkulu hori handitzak suposatzen du pentsioetan edo pentsioak jaistea argi eta garbi, ordan eraso eta murrizketa zuzena da. Ez hori bakarrik, Bruselak agindutako baldintzen artean ere badago, ez? Gastu publikoa mugatzearena, nola islatuko da hori pentsioetan? Bueno, ba, pentsioetan murrizketak egiten diren heinean, hori gastu publikoa murriztea da. Eta dio dana, kalkulurako kontuan eukitan izaten den epealdi hori haunditzea pixkat eteora ematen den zerbait ematen du, baina eragin zuzena dauka hilabetero pentsiodunek kobratzen duten kopuruan. Eta hor, oker egon naiteke zifran, baina 15 urtetik 25 urtera pasazenean epe hori, pentsioetan murrizketa ez dakit 108 ingurukoa izan zen. Bai. Orduan, murrizketa bat dagoela oso argi dago, eta badatorrela. Egoera honen aurrean Euskal Herrian zenbateraino ari dira edatzen pentsio pribatuak? Bueno, edatzeko arriskua edo legez edatzeko arriskua beti dago mai gainean. Guk beti defendatuko ditugu pentsio publikoak, horregatik hitz egiten denean planes de empleo, enplegu planetaz eta hitzarmen kolektiboan enplegu planak jasotzeaz eta bueno, ba, gu ezkara horren aldekoak, pentsio publikoa defendatu behar dira, eta azkenean hitzarmen kolektiboan jasota ere plan horiek plan pribatuak dira. Eta ze puntura arte dabiltzan edatzen, bueno, ba, osasun gintzan bezala, jendeak beldurra daukan heinean, edo pentsio publikoak arriskoan ikusten dituen heinean, ba, saiatzen da bere etorkizuna babesten. Urte bete igaro da, dagoeneko Eusko Jaurlaritzak EAEko espetzen kudeak eta bere gaine hartu zuenetik, eta horren gaineko ba, balorazioa ere azaldu duzue duela gutxi. Zenolako ondorioak atera dituzue kudeaketari dagokionean eta ba, langileen egoerari buruz ere? Bueno, guk hasteko transferentziari buruz balorazio positiboa egiten dugu. Uste dugu positiboa dela transferentzia hori gertatzea. Beste gauza bada, zer gertatu den gero urte bete honetan. Eta zer gertatu da, alde batetik langile gitxiago daudela, eta beste alde batetik antolakuntzan kaosa dela nagusi, espetxetan. Eta hau anekdotikoa da, baina adibide pare bat jartzeagatik, ekonomatoetan hornidurarekin arazoak izan dira, eta Arabako espetxean adibidez, presoak aste bete egon dira bokadilloa jaten arazo bat egon delako sukaldeko erreformarekin. Orduan, transferentzia bai, baina nola eta zertarako. Oda, transferentzia defendatzen dugunean da sinisten dugulako hemendik kudeatuta
gauzako beto egin daitezkela, sistema humanoagoa izan daitekela, beste ardatz batzuetan oinarrituta, berdintasunean, justizian, baina eskabiltza hori ikusten, eta horrek eskatzen gaitu. Egoera sozial eta ekonomikoa ikusita, hainbat greba deialdi daudela mahai gainean aipatu dugu, edatzen ari da greben deialdi hori, mobilizaziorako grin hori? Bueno, azkenengo asteetan bai ematen du sentsazio hori, eta egia da, lehen edo duela hilabete batzuk, hitzarmen bat blokeatuta zegoenean, KPI-a baxua zenean, langileek ez zuten hainbeste nabaritzen hitzarmen hori berritu edo ezberritzaren eragina. Baina eske orain gure egunerokoan eta supermerkatura goazen bakoitzean edo kafe hartzera goazen bakoitzean edo nabaritzen dugu gure pobretzea. Eta bai, nabaritzen dugu gizartea beroago, orokorrean ez bakarrik negoziaketa kolektiboan. Sedizio delituaren erreformaren arira, ura desagertuko da, baina desordena publiko larriak etorriko dira haren ordez, eta desordena publiko larritzat desartuko dira hainbat eta hainbat ekintza. Sindikalgintzatik egiten diren protestak kriminalizatzeko arriskoa ikusten duzue honekin? Bai. Sedizio delituaren derogazioa berri ona da, hori ez dugu katzen, ez dena berri ona da, zeren truke egiten den. Eta horren prezioa izatea, testu bat, delitu horren testu bat, orokorregia dena eta printzipioz ahalbidetu dezakeena, ez protesta sindikalak, protesta sozialen kriminalizazio bat. Orduan, arrisku erreal bat ikusten dugu mahai gainean. Dena aurreikusitakoak aurrera eramaten jarraituko dituzue, nolako aurreikuspenak egiten dituzue, datorren urteari begira ere? Datorren urteari begira, kontuan izan da, azkenengo mobilizazioak ez direla akordioan amaitu, gehienek jarraipen bat izan barko dute, eta hitzarmen batzuk ere aurten amaitzen dira, eta datorren urtean negoziatu barko dira, orduan etorriko dira negoziaketa berriak, gizartea ez da gero eta aberatsagoa, gero eta pobreagoa da, eta datorren urtean are gehiago nabarituko da. Orduan, gatazkak aurreikusten ditugu. Zelaia, Ela sindikatuko talde eragileko kidea, eskerrik asko gaurkoan 11 telebistara gerturatzeagatik. Horren arte.